Aurten, urriak 12 ezberdinak izango da txantrea. Jakitokitik, auzoko janaritegi komunitariotik, hainbat elkarterekin elkarlanean, urriaren 12an hasiko den txantreako arrozak dinamika antolatu dugu. Ospakizun antifascista eta solidario handia Ezkaba plazan. 11 jarduera izango dira goizean, eta eguerdian ekitaldiari amaiera emango diogu mundu osoko arrozen dastaketarekin. Horregatik, auzokide guztiak gonbidatzen ditugu parte hartzera. Ideia erreakzionarioen eta eskuin muturraren gorakadaren aurrean, txantrean komunitate antolatua, anitza, borrokalaria eta erabat antifascista dagoela aldarrikatu nahi dugu. Fascismoari ez diogu tokirik utziko gure auzoan. Horregatik, guretzat garrantzitsua da pauso bat aurrera ematea, eta auzoko komunitate desberdinen artean zubiak eraikitzea. Elkar ezagutzeko topalekuak sortuz, konplizitate, aliantza eta sinergia berriak ehuntzeko.